ilargi beteko gau batean, hosto baten erdi-erdian, arrautz txiki bat azaldu zen. Eta hurrengo goizean, eguzkia atera zenean, arrautz horretatik beldar txiki bat jaio zen. Beldar txikia oso txikia zen. Txikia. Baina gose handia zeukan. Handia. Eta safar gorri bat jantzuen. Gero, bi udare jantzituen. Eta hiru aran jantzituen. Lau marrubi ere jantzituen. Eta baita 5 laranja ere. Horrekin nahikoa ez, eta txokolatezko pastela jantzuen. Helatu bat jantzuen. Pepinilo bat jantzuen. Gaztazati bat jantzuen. Saltxitxa pusketa bat. Piruleta bat. Beste tarta pusketa bat. Eta saltxitxa handi bat. Madalena bat. Eta sandia pusketa bat. Hori guztia jandakoan, beldar txikiak, tripako bina izan zuen, gauza asko jan baitzituen. Eta hurrengo egunean, hostoa bakarrik jantzuen. Hostoari 5 koska egin zizkion. Txiki-txikiak. Eta horrela, hobeto sentitu zen beldar txikia. Asko jantzuen ez, beldarra. Potoloa egin zen. Eta nekatuta zegoen ez, lolo egiteko. Etxetxo bat ere ikizuen bere baitan, kusku bat. Antxen egon zen egun askotan, lotan egun bat, 2 egun, 3 egun, 4 egun, 5 egun, 6 egun, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 egunez, lotan egon zen bere kuskuaren barruan. Eta 15 egun pasa ondoren, barrutik tximeleta polit bat atera zen. Tximeleta etorri da, eta jarriko da, noren buru gainean jarriko da tximeleta? Gaur nere buru gainean. Agur.